1974ko urtarrilen 30ean, enbata mugimendua legez kanpo eman zuen Frantziako gobernuak, nola oroitzarazten duzu, oroitzapen duzu egun hartaz? Harritu nintzen eta lagunak ere bai, zeren Frantziako gobernuak debekatu gintuen beste bi mugimendurekin, bata zen FLB, Front de Libération de la Bretagne, eta bestiek korsikar elkarte bat zen, eta biek bombak erabiltzen zituzten hots leher gailuak edo zarta gailuak. Eta guk ezkinuen, behaz bortizkeriarik ez predikatzen eta ez erabiltzen. Bi arazoin erabili zituen, baliatu zituen gobernuak, bata behaz bortizkeria eta bestia attent a la sûreté du territoire, separatismoa. Eta orduan dei egin ginuen Conseil d'Etat delakoan, estatu kontseiluan. Eta horrek debekua atxiki zuen, urte baten buruan edo, 75 urrian, urte terdin buruan, baina bortizkeria bazter utzi zuen. Eta soilik aipatu zuen separatismoa. Atteinte à la sûreté, à l'intégrité, du territoire. Eta hor, klarki erraiten du, zen gain finkatzen duen bere debekua. Frantsesez da, irakurtzen dut? Nahi? Considérant qu'il résulte des pièces du dossier et en particulier du document intitulé Mouvement Embata, Objectifs et Stratégie, que l'association Embata s'est donné pour but la libération du Pays basque français de la domination de l'État français et sa réunification avec les provinces basques d'Espagne en une unité politique nouvelle reconnue sur le plan international et assurant au peuple basque le plein exercice de son droit à se gouverner lui-même. Qu'un tel but est de nature à porter atteinte à l'intégrité du territoire national, eta abar. Hor argi eta garbi, ideien gain finkatzen du bere debekua, edo debekuaren atxikitzea. Eta egun hortako debekuaren berri, nola jakin zenuen, zer uste dut, ez zinela etxean? Jandarma bat jintzitzaidan etxera, eta eskatuz jandarmerian pasanen din. Eta nik lanera behar nuela, liceora, laborantza eskolara, eta jara zitezen, eta hala egin zuten. Etorri zien, eta behaz dokumentua sinarazi zautaten. Beste bi mugimendu gehiago errandidazu, bai Bretainiakoak eta bai Kortxikakoak ere legezkanpo emanak izan zirela. Bai. Kasu hortan bai bortizkeria praktikatzen zuten. Bai, argi eta garbi, bai. Atentatuak egiten zituzten. Zuen kasuan aldiz, estatuaren debekorren gibelean, zure ustez, zer arrazoin bazuen, enbata mugimenduan legezkanpo emaiteko? Hori, behaz, estatu kontseiluak bai estatu duen hori. Bai, baina gibelean, ze beste arrazoi zure ustez bazuen? Idazki batzu, zati batzu, beren kontestutik ateraiak erabili zituen gobernuak. Baina, zeak, estatu kontseiluak zituen aintzakotzat hartu. Hala ere, Euskal Herria, kasu honetan Ipar Euskal Herria bezalako gune txipi bateko mugimendu txiki bat Frantziako estatu kontseiluak debekatzea ez alda bitxia momentu hartan.
bai zinez bitxia iduritu zitzaigun, zen aizientik debekatzen ahal gintuzten. Baina hor, eta debekatu berri zuten. Zeren etak, 74ko abenduaren hogeian, behaz, Carrero Blanco bombaz hil zuen Madrilen. Eta Carrero Blanco, amiral edo almirantea, Francoren ondoko izan beharra zen. Eta Franco bizi zen oraino. Eta zenduko zen, 75ko azaroaren 25 edo. Bai. Hogeian, uste dut. Edo hogeian. Beaz, Franco oraino bizi zen, baina ez ongi. Eta beaz, ondoko izendatua zuen Carrero Blanco. Zure ustez, biak enbatren legez kanporatzea eta Carreroren atentatua lotura, guk ikusten duzu bi aferen artean? Bai zeren jandarmen burua galdetu nion, edo erran nion, guk ez du bortizkeriaik egin, eta nolaz debekatzen gaituzte. Eta egin ez gehoz, hori berez etortzekoa zen, hori erantzot. Behaz, biak lotu behar dira nik uste. Irakurri dutene, zuk mehatxure bat beste ere ukantzen nuela, ez? Pertsonalki? Aitzineko, larazkenean edo udazkenean, ikasle ohi bat, etxera etorri zitzaidan. Eranez kasu egizu. Zen oseba bat batut, hor frantses alderdi baten arduran dunetan, eta harrekeran daut, eta enbata ezker pasatzen bada, norbait gutarteko norbait hilen zutela. Eta ni nintzen orduan gehienik enbataz arduratzen zena. Enbata gehienik animatzen zuena, berpiztu zenaz geroztik. Baina enuen serioserat hartu, zeren aitzinetik lau mehatxu ukanak nituen, baina letraz. Eta iduriz ego aldetikoak, hor ipar aldetik zen. Gogoan pastu nuen, egingo duenak ez du mezutzen. Zer erran nahi duen bata ezkerrera pasatzen baldin bada? Ez dakit, ez zautan esplikazio nahi eman. Hor, debekuan dokumento bat aipatzen da, eta hau da, behaz, objektif estrategi, di mouvement enbata, edo enbata oldearen xedeak eta jokabideak. Bi hizkuntzetan agertu zen liburska bat. Enbatak noiztenka kaier bat ateatzen zuen, eta hau laugarrena du. Eta horko idazkietan bermatzen da debekua. Eta hor gure ideiak klartu gintuen, argitu. Biltzar nausi bat egin genuen abenduaren ez. Urtarrilaren 16an. 72ko urtarrilaren 16an. Eta hango erabakiak agertzen dira, behaz, kaier hortan. Eta hori da gure debekuaren oinarria. Eta hor, aitzinetik baino errandezagun gogorkiago edo agertzen direla, enbataen ideiak eta xedeak. Legez kanpo enbataen maiteak ez ote zion enbatari historiara pasatzeko txantza bat eman. Bai, hiltzea dera eman zigun Frantziako gobernuak, bai. Zer nekezari ginen, 73an dozen erdi bat hauzi uka ginuen,
eta aldi guziez isun handi batera kondenatuak izan ginen. Beraz, kasetaren isilaraztia bilatzen zuten. Eta debekua jaso ginuenean, pentsatu, ezkinoan dudarik izan, kaseta barnezela. Hori behitzuten jo mugan, gehien hori zen gure armarik onena. Zeren urte horretan ahulduak ginen. Zeren bestalde, abertzale gazte berriak agertu ziren, eta ez zuten oraino mugimendu formalik antolatu, baina bide hortarik ari ziren. Eta beraz guetzat ukaera ederra zen, debekuz hiltzia. Baina errandizudan bezala, pentsu ginuen kaseta zutela isilarazi nahi, eta beraz ezki nuen zalantzarik ukan, kaseta ezki nuen agertu, eta urte betez zen agertu. Baina bitartean jakin ginuen lege gizonetaik, eta ez kaseta kanpo da. Kaseta batek bere gaintasun osoa du, naiz alderdi baten hitz eramailea izan, hori ez da konda. Kaseta osoki bere gain dago. Eta urte beteren buruan berriro kaseta... Berriz hasi zen, agertzen hasi zen, berriz. Bazen duten beldurra, ala ere, pixka bat? Ez gehiegi zen abokatu onak bagintuen gure kideen artean Murrizabe berri eta bazen ere Andre bat nula deitzen zen. Izenak oai ihes egiten dit, baina bai. Eta haremanak bazituzten Pariseko abokatu handienekin ere, eta beziki dei egitean lagundu gintuen batekin. Errandidazu eriotz goxoa izan zuelaen batak? Ez goxoa ez, min egin zigun, ederra. Ederra, hori da. Ederra. Ala ere, zuk pertsonalki, irakurritu dan testuen arabera, pentsu dut, ez zenuela bizikuntza pasatu batez ere belaunaldien arteko talka hori gazte mugimendu eta enbatako sortzaileen artean hori izan zenuten talka ikaragarri hori eta dibortzio hori izan zen hor dibortzio bat euskal mugimendu abertzalean? Talka, egiazko talka iketzen izan. Bestalde joan ziren guri deus errangabe hoi da. Eta beheziki Irroita Hamalauko urtarrilan gosegreba bat hasi zuten, beraz, hegoaldeko iheslarien alde, ez zaitezen hemendik urrunduak izan. Baionako katedralean, laugarrena zen hor egiten zena, eta enbatakoei debekatu ziguten hortan parte hartzia. Hori zinez bitxia iduritu zitzaigun. Gosegreba batean nahi dena sartzen da, ordu arte hola zen, nahi zena sartzen zen. Eta hori zinez sektario iduritu zitzaigun. Eta oaiztakin nun dauden debekatu zigutenak, eta gu beti hor gaude. Ez gu zahar bezala ikusiak izan ginen, eta ez dakit Irroita Hamalauan ze adi nuen, ez nuen 40 urteik ere. Eta hegoaldeko eskema berritu zuten iparaldian. Hegoaldean PNV batetik eta bestetik. Eta gu ezkinen PNV. Gu beste bideat hartu ginuen, beziki laikua, eta guk ezkinuen iparaldea, etzen egoaldearen bere egoeran. Hor nahasketa handi bat egin
zen. Eta hastean etaren ondotik joan ziren. Baina gero urte gutiz ohartu ziren, hemen ezin zela egin, hegoalden bezala. Eta iparetarrak sortu zen, beraz, hastian etaren babespean, uste dut, bederen. Eta gero behesi ziren. Eta kasik etzai egin ziren. Gu aldiz beti hainbatian eta errekin lagun egon ginen. Hara, behaz, diborzio batzuk ongi pasatzen omen dira. Baina hola pastu zen. Elkarrizketaik gabe, hola. Horrendi mindura baduzu? Ba ez. Geostik denak bildu gira. Elgarrekin, eta guaizta iragana da. Eta borroka gogorra zen, eta behaz, haien ustez ezkin nuen aski arrakasta bildu populuan edo herrian, ezkin alakoz aski gogorrak ez eta aski ezkertiarrak. Bueno, baina hemengo jendea ez da ez abertzalia ez ezkerrekoa. Eta gu erdi bide batetik ari ginen. Eta gure taktika zen hainen txarra. Baina jendeari galdatzen diozu aberiz aldatzia hori ez da gauza txipi bat. Baina hoi urtetan zer dakizu hortaz. Iztan da. Hoi urtetan kuraios izatea izeta. Ez duzu haurrik, ez duzu deusetan ere ardurarik. Eta zuk haurrak tipitutzulaik, eta ezin duzu sobera presondegia arriskatu. Gero ez duzu lanik aurkitzen Euskal Herrian, eta haurrak norkaziko ditu, eta hori. Hoi itzitzaien burutik pasatzen ere, bon. Gazteetako bekatuak barkatzen dira. 72ko Mauleko aberri egune izan den klasa hor izan zen, omen? 72ko aberri guna? Bai. Hemen Maulen, berean? Lehen bizi, aitzinak urtean, lehentze aberri guna, publikoan egintzen. Eta ez leku pribatu batean itxasun egiten zen bezala. Donian Eloizunen. Eta prefetak debekatu zigun, hauzapetzak ere bai, halere egin ginuen, hal ginuen moduan, eta gero hauzi bat ukan zuten, buruzagi batzuek, eta beti bezala isuna eta presendugia zurzierekin. Ordean, zurziorek iringari duridu. Baina ez da hala, zeren beste kondena balin baduzu zurzierekin, biak bete behar dituzu. Hala. Eta hori mehatxu horrekin ere atxigitzen gintuzten. Eta ondoko urtean Maulen. Eta Maulen hauzapezak ez zigun debekatu. Prefetak bai, eta orduan negoziatu genuen, eta baimena eman zigun Elizatik eta Demaiti jauregi arte hortan manifestazioa baten egiteko, ibilaldi eta hara. Eta enbatako aitzindariek onartu genuen. Eta gazte batzuk, ez dakin nondik, agertu ziren, onartu, beziki Baxenabarretik etorri ziren. Eta Baxenabarrezen hain zuzen ere, ez enbatak, ez geostik ehasek ere, sekula bildu halizan ez duen tokia. Uk indar bat ez handia, baina ginuen Lapurdin eta Zuberoan. Eta
Baina nabaren no man's land bat ezala gelditzen zen. Eta hortik agertu ziren bapatiak, gaztiak, liseotik, doidoia jalgiak, eta... Hara, bultzazale, badakigu nor zuten. Baina, bueno, hori ere pasatzen. Estrategia politikoan, zuk beti autu bat egin duzu ez estrategia politiko violentoetatik urrundu zira. Aldiz, etaren estrategiarekin bat egiten zenuten enbatatik. Bai, hitzarmena bagenuen, hegoaldean eta gu iparraldean. Eta bakoitzak bere bidea zuen. Eta guk ulertzen genuen etaren bidea zen diktadura baten azpian zagon hegoaldia. Eta hemen ez. Hemen beziki mintzatzeko eta idazteko eskubidea baduzu nahi duzu bezen bat. Gio polizia batek eraiten zuen bezala diktadura duzu fermetagal isiladi edo hago isilik. La demokrazi se cause toujours. Mintzadi nahi dukan bezen bat. Hori beden badugu. Eta ez da guti jende bat zubiltzen dituzu. Mintzatuz edo izkiriatuz. Hala. Da hori diferentzia handia da. Eta justuki 73an eta hor garai hontan ika sortzen denean, erranez hemen ere behar dugu inarrozi gure populua eta armen bidez ere aizu dugu, zer enbatatik zer reakzio izan zenuten? Enbata ordukoz finizen mugimendu bezala. Lehen ekintza egin zuten, 73 undarrera, behaz Gurdebekua beno lehentxago. Hor, bankan, bazen nuleran dut. La Rose... Bai. La Rose deitzen zen etxe bat haurrez eta hartzen zuena. Haurrez dakit utzi ez edo. Eta hor buruzagiekin izan zen ez da bada gogor bat nausian eta mutilen artean. Torrin komando batek buruzagi hoi zafratu zuen. Eta guken batan izkiriatu ginoen La Rose de la Rose. Aipatu ginoen, gure paternalismo pixka batek imena ez gaiztoki. Eta gero agertu zen, ika horretzen oraino izenik ez zuen nik uste. Mena ondotik, enbata mugimendua etzen. Mena beti kasu egin ez ibili gira kasetan. Nik behin idatzi nuen, hori etzela bidea, oso gaizki hartua izan zen. Mena gero aipatu dut, ika nuleran dut, zabalkiago, eta biziki gora zartzen zuten, eta ika zinez apal ezariz. Horiei buruz idatzi nuen. Ezin da erran, ikako gudariak etakoak baino gutiago direnik. Ez da bergirua. Hemen gizabatez abertzaleak gure herritarren kontra ari gira, eta hori biziki gogor da. Han etak beste sustengu bat badu.
Beraz, ez dute meritu gutiago ikakoek. Eta geroztik harreman biziki onak ukan ditut. Adibidez, turismoren kontra edo lur salmenten kontra egiten ziren atentatu da ekintzetaz, simpatiarik... Bai, gero, ezkin nuen txalotzen, baina bai hori. Gero gertatu zien Baigorriko hilketa haiek, bizeraz hilak. Norbaiten gain ez da eridu justiziak, bila ziren, zuenek tiatu zuen, hori ezin da jakin. Hori harrigarri gertatu zitzaigun, eta denai, ikaren ingurukoi ere, eta eraiten zuten, etzen hori hitzartu ikzen. Katastrofatuak ziren. Horrek zinez gogortu du iparaldean afera. Baina adibidez, Marie-France heletakoa sinatura ez dakit. Magiager? Desagertu zera eta... Ez hua popular zen. Baina, poliziarekin ukan zuen... neska bat, polizia batekin batera hiltzen, tren batek harrapatu zituen biek, eta eursketara joan nintzen. Pentsuakarrerekin, eta olerki bate idatzi nuen, haren alde. Beraz, ambiguitate hoi bat zen, guzkinen, beraz, iparaldean bortizkeriaren erabiltzeko. Etzela hemen goerari egoki zen bidea. Baina berdemoran, halako simpatia bat ere bat zen. Bihotza alde eta arrazoina ez. Gibelera zo egin dezagun pixka bat aberri enbataren astapenetara. Ordura arte bazen aberri handia eta aberri txipiaren kontzeptu hori, ez? Baina hoi bigerlen artekoa zen, hortane ezkinen oso zuzen ibilki, ze bigarren munduko bigarren gerlaren ondotik etzen aipatzen, aberri txikik etzen aipatzen, handia baizik etzen. Eta bigerren artian aberri txikia aipatzen zen bederen. Biak bat ziren. Gero bat bakarra zen. Eta gu aitzinetiko egoera baten salatzen eginen, eta txarragoan ginelaik gu. Bai. Enbatek ekarri zuen gainditu nahi izan zuen aberri handi, aberri txikiaren formun hori, eranez, gure aberria. Gure aberria. Gure aberria. Euskadi bakarra da gure aberria, hoi. Labegerik bere kantu batean agertzen duena. Bai. Galdera, zendako enbatak bai atxeman zuen jendartean alako atxikimenduat, eta ez beste mugimendu batzuk, zer izango ziren ere beste zenbait mugimendu, behar bada mugimendu regionalistak, mugimendu beste erabatekoak, aldiz, enbatak bai lortu zuen, ez? Bai, gerlaitzinean, behaz, munduko bigarren gerlaren aitzinetik, aintzina mugimendua izan zen, regionalista. Baina politikako bidea hautsi zion Espainiako gerla deitzen dugun horrek. Zeren hemen jendia katoliko zen, eskuinekoa, eta behaz komunisten kontrakoa, eta behaz Frankoren kontrako guziak komunista bezala ikusten ziren. Naiz anarkistek indar asko zeregia zuten eta denak komunistak. Eta,
Gerlaitzinetik harremanak baziren karlisten eta PNV-en artean. Eta hoi, gerlarekin hautsi zen. Raiten da eskualdunak Frankoren kontra. Bai, Bizkai Gipuzkoakoak. Baina Nafarrokoak Frankoren armadetan ziren. Eta haiek zuten Euskadi hartu. Eta Zaragoza eta Barcelona. Beaz, errekete horiek. Beaz, hausketa bat izan zen. Eta Lafite eta entzatu ziren bien artean, hastian, bien artean diplomazia zerbaiten eramaitera. Baina ez zuten lortu. Hirurogeigarren hamarkadako hastapen haietan, baziren eztabaida biziak, ez? Euskal mugimendu, balizko Euskal mugimendu hori, ze norabide hartu beharko luke? Nazionalismoak hitza ere hartu zen, baziren ere beste tendentzia batzuk, adibidez arrandiazu Lafite, herriaren bidez Euskaldun fededun kontzeptua nahi zuen edatu, enbatak ala ere hartu zuen bide bat. Bai, bide laikoa hartu zuen, bai. Hori argita garbi. Hortara ohitua ginen Frantziako zituaien edo herritar bezala. Hori normalei duriz zitzaigun. Ez erlijioa eta politika ez nahaztia. Hori. Bai. Eta nazionalismo kontzeptua? Frantzian biziki gaizki ikusia dena? Eta zena? Bahor PNV-en hildotik, hegoaldean bazen, euskal nazionalismoa. Eta kontzeptu hori hartu ginuen. Bai. Gero, euskaraz abertzale, baina abertzaleek eran nahi du patriota, ez nazionalista. Aberria patria denaz gehoz, edo matria. Baina, eta hartako nik patriot erabinezake, hori, ez dakit, zarkeria bat ezala ikusia da, baina nazionalismo hitzetik askatzen gaitu zen, nazionalismoa franko nazionalista zen, eta Agirre ere bai. Eta ez zen ber nazionalismoa. Bata erasagen korraztan, eta bestia bere herri edo populuaren zaintzale kontrajariak ziren. Eta frantziar nazionalismoa, aleman nazionalismoan arka zen gerla demoran, bizten da, hori ahazten dute. Ez da berra, bi nazionalismoa dira, elkarren etxaiak. Eta zoazi horren esplikatzea, bai. Eta frantzesak ez dira hartzen zoin nazionalista diren. Fond Nacional edo Rassemblement Nacional hori argi eta garbi, besteak ustegabean nazionalista dira. Ez da dudaik. Eta Frantziako nazionalismo munduko indartsuenetarik da. Ez dakit nolaz eta zelan frantzesak baino nazionalistago izaiten ahalden. Nazionalismo zibilizatua naski. Bestea, nazionalekoa basatiagoa, bai, biztan da. Ez sakonagoa, nik uste. Bat argiagoa,
bestia basatiagoa. Nazionalismoa, abertzaletasuna, baina ezkertiarra ere, enbatek intzun autu bat ezkerraren alde, edo ezker baloren alde. Bai. Jakinez, Ipar Euskal Herria, aski eskuindarra zela garai hartan. Bai. Hori, autu hori? Erditik abiatu zen, eta hoi emeki etorri zen. Emeki, hinbat fitere, histon hoita hamabian, behaz auto hori aski garbi ageri da. Bai. Nor bazen austura bat adibidez PNU-erekin? Haustura handiena zen PNU-ek iparaldean etzuela deus egin nahi. Zeren ieslariak ziren, aterbetuak, eta Frantziak maiten zien aterbea errespetatzen zuten. Eta horregatik ez ziren itsasurko aberiegunera ez ziren etorri ere. Bakar batzuk, bai, personalki, baina ofizialki ez, eta ez nombre handian. Ez zuten nahi Frantziako gobernuarekin kexatu, haserretu. Hori zen haien bidia. Haiekin mintzatu gara buruzagiekin, bilaizarakoekin behin, baino gehiago gotan. Eta Nafarroakoekin harreman berezi bat bagin nuen. Nafarroako abertzale klasikoekin. Zeren Nafarroaren egoera eta gurea sozio-kulturalki hurbilak ziren. Elgarretarik hurbilak ziren. Bai. Garai... Bai, PNV bide bat zuhurra bat zuen, azkenian arrazoi eman dio mementoko bederen, zeren Euskal Ezkerra goiti ikusten dugu, bai. Baina haien estrategia zen Franco egun batean hilentzela, eta ondotik demokrazia berez izanen zela, eta autonomia. Hori zen haien bidea, eta lortu dute denborarekin. Eta guk Frantziako aldetik arras beste problematika bat genuen. Eta berantean interesatu dira iparaldeari. Berantean. Perspektibarekin zueginez, mugimendu abertzaleak Ipar Euskal Herrian egin duen bideari zueginez, iruditzen zaizu, enbataren errautz oiek direla gaur eguneko mugimendu abertzalearen oinarri, gaur eguneko hemen? Ezakit, enbatak zu bat piztu du. Alderdi bezala huts egin du, alderdi finko bezala, eta mugimendu zabal bezala, alde guztietat zabaldu da ideiez bederen. Eta biziki kritikatua izan da, demora batez, eta azkenean abertzaleek ezkerekoeke ze hartu dute, biztan da, gauza berri batzu ere agertu dira. Baina iparaldeak eukan dezan bere estatusa, besteik ze galatzen zen euskararen ofizialtasuna, batera hortan agertzen dien lau puntuak, beste biek zoin dira. Goi mailako unibertsitatea. Unibertsitatea. Laborantza ganbara propio bat. Bai, horiek berriak dira. Geostik asmatu dira.
Baina hemen instituzio propio bat eta Euskararen ofizialtasuna horiek bagenituen. Eta guk ikusten genuen eta iparraldearen garapena industrian, eta hori hegoaldetik. Eta hori ez da lortu. Industria txiki batzu sortu dira, beraz, aberi eta horien ekintzari esker, batxinoblia, hemengo dirua aurrezten den dirua bildu, eta harekin lantegiek sortu bide hori hartu da, autogestioaren bide hori ere, batak ekarri du, arrasateko kooperatibismoa, etxenplutzat harturik. Baina gehoztik, abertzale mota guztiek lan egin dute, eta behaz aberastu da gure nola erran, gure altxora, ideien altxora aberastu da, eta ekintzen altxora. Eta Europa federalaren ideia hori, azki ideia aurrerakoia, garai hartarako? Bai, guk beti atxiki dugu, nestu behar arrakasta gazteagoetan. Ez dira kontra ere, nik uste, baina Europak eszeptizismo handia. Alere ez da Frantziari aurre egiteko bide bat Europarena? Bai, bat hortako ere asmatu genuen. Frantzia etxi batetik pixka bat aten zabaltzeko. Bai. Europak hutsune bat badu, ez dela aski frantzez protekter eraiten da, ater bezale, aski babesle, ez da aski babesle. Liberalismo, mugagabeko liberalismo horrekin. Hoi pixka bat aidia saiatzen, eta baina asko falta zaie. Europa ez da aski babesle. Estatuen gain egonda, behaz herritaren babestea ekonomia aldetik beziki. Behaz uste ginuen Europa fiteago indartuko zela, estatuak ere fiteago ahulduko, eta gizabatez ahuldu dira, baina ez Europaren aitzinean, indar ekonomikoen aitzinean ahuldu dira. Multinazionalen eta aitzinean ahuldu dira. Baina ekonomian galtzen dutena, beste gizabatez politikan atxikitzen dute eta handitzen ere. Errepresioak eta indartu dira denbora hartaik. Pentsatezan, De Gaullen denboran emata libro uzten zutela. Eta gero, haren ondotik debekatu dutela. Guai represio gehiago bada, orduan baino. Zuek sozialdemokraziatik hurbil zineten, aldiz belaunaldi gazteagoak, 70 goiti batez ere, gehiago leporatzen zizueten epel zinetela ezkerreko ikuspegi batetik. Erra baita, beti tentsio hori izan da ez, afera nazionala eta afera soziala. Zeinek du gain hartu behar, afera nazionalak o afera sozialak? Eztabaida hori gaur egunen arte ere. Mementuan eta estatuek dute
afera sozialen kudeantza. Hor eskua ez du Europak, estatuek dute. Eta hortik pasa behar da. Euskal Herriak nekez eginen du bere politika, eta bere ekonomia estaturik ez balin badu. Hegoaldean gerta baladi nola eran krisi handi bat geopolitikoa. Hegoaldeak dituzke behar dien tresnak estatu bilakatzeko. Behar diren tresnak baditu. Askatasun osoa du falta, tresna haien erabiltzeko askatasun osoa, hori estatuak du gaur egun. Baina hegoaldia estatu bilaka daiteke bizikia ize. Aukera izan ez gehoz. Abagunea ukan ez gehoz. Dugu hortarik biziki urun gaude. Saluhan bi azpi estatu badirela behaz Nafarroa eta Baskongadak, hori, frankismoaren ondokoek hori lortu dute. Hala ere, eztabaida hori ez, zerrek hartu bertu lehentasuna afera sozialak, afera nazionalak, etaren garaian ere zatiketa handien gaia izan da, eta gaur egunen ere ezkerra bertzalean, batez ere GKS, dalako gazte mugimenduekin, eztabaida hori beti hor da ez? Baina ez dute lortuko. Aitzinetik saioak izanak dira eta ez dute lortuko. Eta lortu zen tokietan porrot egin du. Soviet Batasunak porrot egin du. Eta Txina kapitalismora pasada. Eta kapitalismo basati batera, sindikaturik edo ezer gabe. Beraz, ideiak ez dira aski errealitatea ere ikusi behar da. Eta errealitatetik ari behar da. Sozialdemokrazia. Sozialdemokratak oportunistak balin badira, deus ez da lortzen. Ideal hori zapuzten da, eta desoratzen da. Beraz, helburu mugatuak hautatu baina nahiei eutsi gogorki hori da. Eta Suedian izan zen holako sozialdemokrata gogor bat. Eta karrikan hiltzuten. Eta ene uste ez dute aurkitu nork hiltzuen. Eta nork bultzatu zuen. Sozialdemokrazia baina benetan egiazki bete. Egiazki bete. Eta ez horri ibili nor bere karreran atxikitzen eta hautsi ustelak egiten eta finki behar da, atxiki finki. Zuk duela 60 urte, 50 urte, 2024a nolakoa irudikatzen ezaken duela? Orduan nuen ideiarik ere, ez eta hain luzaz bizitzeko esperantzarik. Eta nolako Euskal Herria izanen zela, pentsatzen zenuen garai hartan? Halere, uste nuen hegoaldian ukanen zutela ez bazen independentzia osoa ere
eman dezaun Quebecek duen bezalako beraz estatu bat konfederazio batean Quebecek ia independentzia badu. Eta adibidez hizkuntzan kudeatzeko botere guziak, ahalmen guziak baditu. Hoi, bezala bederen ikusten nuen, ez bazen independentzia osoa ere, eta hori ez da gertatu. Eta bi gobernu hori ere nuen amesten, bizten da. Laurak bat bederen. Eta Ipar Euskal Herria? Eta gu lagunduko gintuztela. Eta iparaldea, guk departamentu bat galdatu ginuen, gero EHASek galdatu zuen, berdemoran eskualde baten ahalmenak ere ukan zitzan. Eta hara, Frantzian asko gehio kaitia nekez da Frantzioko estatua ahultzen ez deno. Eta ez da hortarikari. Politikan indartzen da, ekonomian asko galdu du, ez multinazionalen gatik eta lobien gatik eta. Ordin erraiten da, Macron abeatzen alde da, denak abeatzen alde dira zen, haien beharra badute lehenik irabazteko, eta gero enpleguen hain batean atxigitzeko, edo saiatzen dira beden. Inbertsionen eta ekartzea hori da. Bestean abeatzekin eskola handietan eta algarrekin dira. Hara, baina horoz gainetik Macronek ze aplikatzen du. Eskola handietan iakasten den ekonomia aplikatzen du. Iparraldeari begiratuaz eta hegoaldeari begiratuaz, zure ustez, geroan, mugimendu politikoa, geroan ze bide hartu beharko luke? Harreman gehiago. Hasi, hori, gehortik ze ateatzen den. Harremana ari da apaltzen edo gehitzen, zure ustez? Apaltzen nibeldur. Zen hemen aterbetuak egon zirenekin eta harreman handia genituen, eta bai bertzitebel haunaldi batzuetara pasa gara, eta memorio hori galdua dute gazteagoek. Hori ahantzia dago. Pentsazazu munduko bigarren gerla hasi zelaik. Eskola tipian sartu ginen, eta munduko lehen gerla iziari urrun iduriz itzaigun. Aldiz hogei urte aitzinetik zen. Hoai, Frankoen hiltziak somat badu. Laster 50 urte, mende erdi bat, eta orduan, oaiko gaztentzat, prehistoria da. Eta ez dakit hori euskal eskolan ere ikasten duten, ez dakit. Eta ez zaizu iruditzen orain sortu den adibidez herri elkargo eta olako instituzioek gehiago urruntzen gaituztela hegoaldetik, zeren eta
hemen jadanik badugu instituzio moduko bat eta gehiago jartzen gaitu begira iparraldera eta ez hegoaldera. Bai, hori, bai, posible da. Hartako harremanak behar dituzte indartu. Harremana zendako, zer egiteko? Asko dago egiteko. Mugako herrien ekonomia sustatzeko eta hor harremanak badituzte herritik herrira, ez dakit hor gobernuek edo diputazioek edo esku sartu behar dutez. Euskararen politika ere. Elgarrekin bildu behar da gehiago. Lehenago mendiko aferen xuritzeko edo hartzaiak elgarra ikusten zuten. Mendian zeuden. Edo kotxez behar duzu. Alimaleko itzuliain erronkarira joaiteko edo kotxeak urrutzen gaitu, bitxi bada ere. Horako gauza gertatzen dira. Komunikatzeko bide berriak baditu, telefono eta beste, internet eta nola erabiltzen ditugun. Hori ez ere harreman gehiago izaiten alda. Baikortzira herri honen geroarentzat? Militantzian sartu ginelaik ezkunuen pentsatzen alde holako urratsak egiten zirenik. Zer hemen iragan egun batean adiskide bat subotarsa bat ari zitzaidan maskadetan nolera handut, maila kantatzen zituzten bertzeten maila eta zinez behera ari zela. Nik erraiten nion, baginakien hori gertatuko zela, duela 60 urte pasa baginakien hori behera joanen zela. Berde moan badia euskaraz ongi ikasten duten haurrak. Eta, gauza batzu galdu ditugu eta beste batzu irabazi. Eta irabazi ditugunak gure lanari esker irabazi ditugu. Orokorki iparaldean euskararen beherapena, bai, hori aitzin ikusten genuen. Ezkin nuen asmatzen ikastolak izango zienik adibidez. Edo klase elebidunak, klase elebidunak behar bada bai, hoi galdatzen genuen, ofizialtasunarekin, bai. Ikastolen mundu hori geroztik sortu da. Eta hori izken nuen asmatzen. Eta, suotar purpurek raiten zokuten eskora etxen ikasten da, eta mendialdekoak iziari, xier eta burgoi ziren. Gure haurrek eskora etxen ikasten dute. Oai ez dakite. Eta hemen aldiz, kasi galdua zen Ibar hortan, haur handana batek euskaraz badaki ikastolai esker.
Hankoek galdu, hemengoek irabazi, hori gora behera handiak badira. Orokorki hegoaldean, eta ikusten dut, Euskaldunen kupurua zinez gora joan dela, beziki gazterian, eskolan ikasten dute denek, edo kasi denek. Gero, kaldean guti mintzatzen da. Orduan, gauza batzu irabazi ditugu, baina borondatea atxiki behar da. Ideiak argi atxiki eta nahikundea ere azkar atxiki behar da. Hori da borondatea. Horrek du gehienik eginen. Hortako kontzientziak argitu behar dira. Euskal mugimenduaren lana behar bada ez da denen kudeatu nahia, baina jendearen nahia sustatzea eta gora txikitzea. Horrek eginen du geroa. Beraz baikor? Halere. Ez egunetik egun, baina biztan da, bai. Halere. Mila esker, Jean-Louis Daban. Orokorki uste dut asko irabazi dugula. Eta galdu ditugunak, baginakien galduko genituela. Hartako gara militatzen hasi. Bestean ehua izan behartzen. Enbata pisteko. Zomaginen laugatu ez biziki gehiago. Eta erraiteko hau ez da Frantzia. Gure aberria da, gure aberri bakarra. Alde hortatik urratsak eman ditugu uberantz. Bai, asko. Bai. Beste asko gelditzen da egiteko, biztan da. Baina konfiantza dut hale, gazterian konfiantza dut. Bai. Eta, mirakuluak espero dituztenek, lastar ikusiko dute, mirakulurik ezin dela egin, baina lanaren poderioz zerbait. Eta asko ere lortzen dela. Hori. Eta formula magikorik ez da. Lana. Ara.